Kaixo ekipo, Stratowatt kanalean zaudete, ni Iruinen naiz, eta gaur bideo berezi batekin nator. Instagramen jarraitzen nauzuenak jakingo duzuenez, eta beste batzuk Instagramen jarraitzen ez nauzuenak ere. Urteari, 2017ari Londresen agur erraniola, izan ere bertara Baraingo kuadriako bilagunekin joan nintzen urte bukaera pasatzera. Eta bueno, jarraian ikusiko duzuen bideoa, horren laburpen bat da, niretzat erregistratuta gordetu nahi dudana, eta horregatik bideo hau egin dut. Agur ekipo! Kaixo ekipo, Stratowatt kanalean zaudete, ni Iruinen naiz, eta gaur Londresera goaz. Goazen! I've seen the other side, and I lost so many there. Daddy, he was waiting finally without a care. He told me to have faith that could return. He told me I'd be better due to the lessons I had learned. The princess of thoughts, priestess of space, my heiress, she rides with my queen.